Pozik gaurko ekitaldiarekin erakusten ari garelako berriro ere bai Euskal Herri komunitatean dauden entidadeak eredugarriak direla Euskal Herriko gainerako entidadeentzat, eta hori da sari hauen helburua. Izaera diferenteetako saridunak izan ditugu aurtengoan, eta horiek dira azkenean beste batzuei bidea erakutsi eta argituko dietena. Nik sari hau AEKako kide guztiekin partekatu beharrekin dut, partekatu uste dudalako 12 urtetan nik jarri dudala AEKaren aurpegia, baina atzean lan talde izugarri ona izan dut eta dago, eta suposatzen dago, momentu batean nik egindako lan bati errekonozimentua, baina era berean AEKak egiten duen lanari errekonozimentua. Euskara da zutabe da. Gu saltzen duguna da kultura bat, ez? Ostalaritza kultura, sukaldaritza kultura, euskal kultura baten barruan. Eta bat dator. Nik beste leku baten zabalduko bagenun lokala, bai janariz, bai zerbitzeko forma eta bai hizkuntza ezberdinak izango ziren. Ilogiko izango zen, junto bagara Kanadara euskaraz egitea, edo behintzat potentzia honekin, ez? Eta hilabak edo tripakisek egitea orain egiten dugun moduan, edo zerbitza poteak hemen egiten dugun moduan. Euskal Herrian gauz, Bilbon gauz, eta gurea egin behar dugu, gure kultura dalako. Ni uste dut bazegola hor eskakizun bat, bertan lan egiten duen jendearen artetikan, aspalditikan eskakizun bat, lan munduan ere euskerak izan behar zuela gutxienez kanpoan duen presentzia bera. Eta uste dut, asmo horren inguruan sortu diala azkenean euskera batzordea eta horren inguruan sortu diren aktibitate guztiak. Duke meritu kontu esango, baizik eta gehiago eskakizun batzuei erantzuten saiatzea eta hori bai guztion artean. Azken finean, bai Euskal Herri elkartea pizkanaka erreferentzia irabazten ari da, alor sozioekonomikoan euskararen inguruan egiten dugun lanagatik, eta lortzen ari gara sektore guztietako erakundeak inplikatzea. Denok azkenean ari gara langintza berean, eta langintza horretan denon ahaleginak eta denon lana beharrezkoa da aurrera egin ahal izateko.